Eta gero ja segidu gorantza eta... Ez fumara ez tekezu jagia Zorrotza parterik, gero kaminotik segidute Monteko logotik, ez Txantxagorriek, eskerrezkuman Ibarra eta Idartu bat abizizinak. Txantxagorri. Txantxagorri esaten dutzi etxeari eta etxekoari be. Etxekoari bat amati Txantxagorri ipinitzi motie bai. Erdi bertzolari olaku esan, Juanito, Txantxagorri, zetu nabe. Eta gero horti segidute da... Segidute gero duda eta Txandizeta. Hori handie esan dugunez, da? Hori da, duda eta... Duda eta guk Txandizeta esatetziu, eta bertan letreren duda eta ipinten dugu. Eso zanetik izango da. Etxe handieta. Hori da atzena? Ez, gero munik eta gana igon, da bajatu keran eskerretara, dau, Zorrontza parteko etxe bat. Da beti ez laudirikak.